Apa kaixo, eskerre asko bota du jasun guztiri, eta ikusi, irratian nola esan duen irazlean izena. YouTuberren lehiaketa. Maitane Segurola Donostikoa eta Ander Mendizabal Oriokua, heldu zian finalera, eta batek bakarrik irazi dago. Hasieratik egon zian parekatuta, eta gero azkenian batek aurrera pausu bat hartu daudea, eta 100 boto atera ditzu, eta hor gerau da, ja. Bueno, eta irabazlea da, irabazlearen izen ematen hasi da. Joseina, musika fuera. Ba, Horrak ere, jongo. Ba. 3, 2, 1, bat! Ander Mendizabal! Ander Mendizabal jaun Andreok, Ander Mendizabal, hori jotarra, sukaldaria. 488 botokin irabazlia, eta Maitane Segurola bigarren gerau da, bigarren finalista. Ander Mendizabal da, hori jokua, eta bere bidizua, pixkate arginano kompetentzia egiten, krepa egiten ditu, gure programan etorri izan behar. Zehari da, deratzen platanoak del huerto? Bai. Ai, ama. Hartzen nosilla be, osea, eskolegin kendu eta nosilla hartu, eta lurretik dana, esnia, eta, osea, hau da, krepa egiteko produktu guztixak, osai guztixak, hortutik. Baratzetik hartzitu krepetarako produktuak. Eta hori bigarren finalista. Vale. Ezagutzen dut, honen lan egiten du Salatxo taberna, Orio. Orio, bai. Ezagutzen du, bai, Salatxo, bai. Salatxo taberna Orio. 100 puntu batik iraziet, daude dedikatzeiet, nahi kritika duzien guztiri, eta esan ez zuen nahi, enula iraziko bideoa. Hau du bai dedikatzen jo beste pertsona batei, pertsona espezial batei, Eluz, Dandi, itzago, Dandi! Eta, oain baitugu, uspagizuna, Dandi!